Ah! Enpatxorik ermabarik! Guk ez dako enpatxorik. Gure tertxak ondo libreta dauz. Enpatxue armatie, gauze askotan ibiltzie eta ondo esutetie esosekin enpatxue, naztie. Enpatxue da, edo enpatzeta doti da, purbet gauze asko dako zuzeniko buruen, ja, en plan, burue bombona bat elezokitzia. Armatie ez, baina enpatzue beteta egotie. Beteta egotie, enpatzu armatie. Enpatxue, enpatxu lana dako, enpatxu dako, ez dakit nondik atara lan asko dako, eta komendako ten enpatxu gaz ez dut urtengo azte betien. Haumak itzen kasule betetatik ez taitz. Nasti armatie. Nasti. Okasitizak. Okasinoen nasti. Hori, batzutauz, jente batzutauz, ja, da ahilo da biltzezenak enpatzuk armate. Problemi armatie, da gero ez zeu ez dakizuna nondik urten. Dingotzu beraka esan, edo hau pine konta alrebezetara, edo edo bestie, da armaten txuen patzu, eta gero berak etxet dauzkapa. Zozetan trabaten zeran edo soka bat edo trabaten datxunien adibidez dako zu soka bat eta dau galan mutxiek eta inge. Armada hoenin. Are tertxa pentsi basuz nazta. Bai, tertxak. Tertxak ez nintzen basuz nazta. Atxine tertxak. Armasun. Enpatzu. Nazte borrasti, esatilez, burtxilek eta horrek.